Arrotze astea da Euskalduno kolektiboki arrotzeko aukera bat. Apirilaren 22-tik 28-ra ekintza ezberdinak kalera eramanez eta euskarak kaleak hartuz. Hasi ezabaketak, kartelak jarri, kartelak kendu, pegatak jarri, poteo musikatuak, ekintza antzeslan performance modukoa. Arrotze astea da bultzada bat, hau da, ez da ezerren bukaera, da Euskararen aldeko borrokak berpizteko eta indartzeko bultzada bat, eta hortik aurrera ideia da tokian tokiko borroka horiek bultzatzen jarraitza eta aurrera egitea horiekin. Helburu nagusia kolektiboki arrotzea da, eta horrekin batera tokian tokiko borrokak berpiztea edo piztea, Euskararen aurkako erasotzaileak seinalatzea, eta bestaldetik Euskararen Errepublika gizarteratzea. Bagabiltza eragile tokian tokiko elkarte ezberdinekin, gaztetaldiakin hitz egiten eta hori. Eta jendeari animatzea kaleak hartzeko, kaleak berreskuratu behar ditugula, Euskara kalekoa ere badela, eta hori, arrotza astea oso aukera politia izango dela horretarako, ez? Kaleak hartzeko berriz ere.